Nork esango zuen gaur jaten ditugun antxoa gazituak eta izok inketuak lortzeko prozesuak erromatarrek asmatuko zituztela. Elikagaiak kontserbatzeko formula bilatu nahian, gatzarekin eta akearekin produktuen ura ateratzen zela eta gehiago irauten zutela ikusi zuten. Hauek kasualitatez lortu ziren, gertatzen zen prozesu zientifikoa zein zen jakin gabe. Hortzen ziren teknologiak, baina funtzionatzen zuten, ondo funtzionatzen zuen, ondo konserbatzen zen elikagaia, eta orduan aurrera ematen zuten. Orduan, zientzia egiten duena da, teknologia horien azalpena urreratu eta hortik aurrera teknologi berriak sortzea eskuragarri izatea. 1955 aurrera, zientzialariak ikertzen hasi zirenetik beste hainbat gauza ere kasualitatez deskubritu dira. Adibidez, egunero erabiltzen dugun mikroondasa. Lanean ari ziren zientzilariak uhinak nola konportatzen ziren eta justo ondoan txokolatea zegoen. Eta orduan konturatu ziren txokolatea urtu egin zela. Gizateriaren historian zehar elikagaiek izan dituzten eraldaketen gakoez hitz egin dute Azti Teknaliako adituek Donostian egin den tailer honetan. Plateretara iritsi arte elikagaiak prozesu askotatik pasatzen dira eta gaur normala iruditzen zaiguna garai batean sekulako iraultza izan zen.